Grabatzen ari garen unean, arratsaldeko 4:54 minutu igaro diren honetan, aste honetan, igandean jokatuko da buruz-buruko txapelketa nagusiko final handia, Jokin Altuna eta Iñaki Artola izango dira nor baino nor gehiago txapelaren bila Bilboko Bizkaia pilotalekuan, eta gu gaur finalaren mamian sartuko gara esango dizuet, egutegia nola izango dugun, gaurkoan Jokin Altunaren figura aztertuko dugu, bihar Iñaki Artolarena, larun batean, partidaren atarikoa eta pronostikoak egingo ditugu eta iganderako noski analisia, finalaren osteko analisia utziko dugu. Benetan final polita da eta gaurkoan esan bezala Jokin Altunaren figuran jarriko dugu fokua, izan ere amezketarrak irabazten badu Aimar Olaizola handia berdinduko luke buruz-buruko txapelketa nagusiko txapeletan. Ez dira izen makalak, Jokin Altunaren ere noski ez da, eta benetan aukera paregabea dauka aste honetan Jokin Altunak, eta ez hori bakarrik. 12 urteren ostean, pentsa 12 urte, erraz esaten da, 12 urteren ostean, gaur edo igandean Jokin Altunak 2 aldiz jarraian buruz-buruko txapela irabaztea lortu dezake. Gogoratuko dugu lauterdian 2016 garren urtetik 2023 urtera arte final guztiak erreskan jokatu zituela, 2024koa ez zuen harrapatzerik izan, baina 2016tik 2023 arte final guztiak erreskan jokatu zituen lauterdian, eta buruz-buru ere bere hirugarren finalean da jarraian, beraz balentria ikeragarria beste behin ere amezketarrak egin duena. Eta momentu oso honean iristen da gainera, gogoratu behar da, ez zetorrela bat ere une errazetik Arangurenekin batera, azkenerako Bikuñarekin binakako txapelketa nagusitik kanpo geratu ziren, hori noski kolpe gogorra izango zen beretzat, sailkatzea baitzuten xede bederen playoffetarako, baina txapelketa ongi hasi zuten, baina gero pixkanaka okertzen joan ziren Aranguren eta biak, eta azkenerako amildu eta 7. postu horretan playoffik gabe geratu ziren. Horiek horrela, buruz-burukoan jarri zuen noski fokua eta bere sen guztia, eta oso ongi irten zaio egia esan. Lehen biziko partida, Larrazabalen aurka galdu egin zuen, orduko hartan Larrazabalek sekulako balentria lortu zuen, astebete lehenago Joseba Ezkurdia handiari irabazi egin zion, final 8 kanporak eta horretan Azpeitian, urrengo astean Jokin Altuna hartu eta ari ere irabazi, eta hor pentsatzen zen, behar bada Jokin Altuna espero baino zalantza gehiagorekin iritsi ote zen, gogoratu behar baita, sekula baino, azken urteetan baino denbora askoz ere gehiago izan duela amezketarrak, aurtengo buruz-buruko txapelketa hau prestatzeko, binakakotik kanpo geratu zenetik hain zuzen ere geroztik buruz-burukoa prestatzen aritu da, eta hor partida hori galdu ostean pentsatzen zen behar bada inoiz baino zalantza gehiagorekin egon zitekeela. Baina izar dira bai euren talentuagatik, baina baita ere mentalki oso indartsuak direlako, eta Jokin Altunak horixe erakutsi du, mentalki pilotari ikeragarria da, bere klaseaz jada gauzak soberan dakizkigu, baina mentalki batez ere alor horretan beti izan da oso indartsua, beti borrokatu izan ditu partidak azkenera arte, hobeto edo okerrago joan, ez dio inoiz muzin egin lanari, eta horrek bere saria ekarri du. Izan ere, esango nuke, Zabalaren aurkako bigarren zati horretatik ez duela aurkaririk izan, eta begira, Dario eta Lasoren aurka jokatu du badabiei, sekulako xeatua eman zien. Dariori Bilboko Bizkaia pilotalekuan norgehiagoka erabaki hartan, eta Unai Lasori Donostiako Atano 3. finalerdietan. Biei ala biei sekulako pasara eman zien, eta horren ondorioz finalean dago amezketarra. Eta zeintzuk izan dira bere punturik indartsuenak txapelketa honetan? Nik esango nuke batez ere defentsan oso ongi aritu dela, baina erasoan erabakiortasun handiarekin. Eta abiadura eman dio pilotari.
aurrean uzten zioten bakoitzean abiadura eman dio. Behar bada goragotik edo azpiragotik, baina beti abiadura eman dio, ezkerrez ere aire zein botez aurkariari oinak bilatzera joan da, eta horretan lortu du eraginkortasun handiena. Gero noski batez ere Lasoren aurkako partida horretan esango nuke bere artista zen hori plazaratu zuela, Atano hirugarrenean, baina nik esango nuke tantoen erdiak aurkariari oinak bilatuz eta inteligentzia handiarekin jokatuz lortu dituela, teknika eta kalitatearekin baino. Eta hor ikusten da pilotari batek, eta Altuna bezalako pilotari batek, zen olako gaitasuna duen formulak bilatzeko, noski. Teknikoen artean, Lehengusuaren Gorka Altunaren artean, eta ziur aski hitz egingo zituzten alako gauzak Larrazabalen aurkako krisialdi txiki horren ostean, eta ikusi da formula bilatu duela, eta abagunea utzi diotenean zen olako gauzak egin dituen. Sakearekin ere asmatu du, gehienetan ezker horman sartu ditu sakeak, eta hori ere bazen behar bada Larrazabalen aurkako partida horretatik behartzuen beste, hobetu beharra zeukan beste alor bat, hori ere lortu du, eta finalera esango nuke, forma oso honean iritsi dela, inoizko forma honenean oso zaila da esatea Altuna gaur egungo izar handiena baita eta aurretikan ere finaletara oso ongi bai fisikoki eta bai mentalki ere oso ongi iritsi baita, baina oraingo honetara esango nuke bereziki ongi iritsi dela, eta favorito den edo ez hori esango dugu, baina hortxe, txapelaren borroka horretan dago, beste behin ere, eta pilotari honekin benetan adjektiboak jada agortu egiten zaizkigu. Beraz, Jokin Altuna izango da lehen protagonista, gorriz jokatuko duena, Bilboko Bizkaia pilotalekuan bihar Iñaki Artolaren figura aztertuko du.